Herri lana ardatz izan da Ablitasen hainbat ekintza antolatu dituzte herrigorako kideek astebururako, herriz herri igarotako karpak han egin du geldialdia eta datozen 10 egunetan zerrendak eskariz betetzeko helburua dute. Eskualdez eskualde ibili da herrigorako karpa eta asteburuan heldu da Ablitasera, elikadura burujabetza, euskara eta Nafarroa ardatz dituen dinamikak, herriz herri zubiak eraikitzen ari den karpa ibiltaria jarri baitu aurten martxan. Horeretan hasi eta egunotan Ablitasen ikus daitekeen karpa dagoeneko Galdakao, Lekeitio, Leitza eta Iruñetik ere pasatu da eta datorren egunetan herrialdez herrialde bueltaka jarraituko du. Izan ere, herri lana indartu eta zubigintza ariketa egitea nahi dute. Hala Lodosan, Biana eta Tuterako ikasleekin ekintzatu egin dituzte, Ablitaseko herri kooperatiban kanpainan parte hartu duten 25 ekoizleekin bilkura egin dute eta bide batez azaroaren 14 arte eska daitezkeen saskiak osatzeko produktuak ere bildu dituzte. Hala, prest dauzkate datozen asteetan 200 herri baino gehiagotan banatuko dituzten saskiak.